Ongi etorri txirrindulariak.eusera Eskaiko kadete mutilen errepideko txapelketara. Aurten Amurrion 200 txirrindulari lehian izango dira urte honetako Euskadiko txapela benegaratzeko. Ibilbidera egokionez, 5 itzuli emango dizugu gaurkoan Amurrio inguruko zirkuitu bati eta zirkuitu horren amaieran ikusiko gu zein den txapelduna. Orain irteera gunean izango diren txirrindulari hauen irudi batzuk ikusten ditugu, urduritasuna nabari da horrelako egun garrantzitsu baten aurrean. Eta oraintxe 2023 urteko edizioko irudi batzuk ditugu, euria eta erorketak izan ziren protagonista handiak, Lierniko eta Zeraingo gainekin batera, eta hementxe ikusten dugu lasterketa hasieran egin zen ihesaldi txiki bat, etzela oso urrutira joan, baina pelotilari lana eragin ziola eta Irunes taldea hemen erasokorriz ikusi genuen eta egun amaieran beraiek izan ziren etxera garaipena eraman zuten taldea. Hemen tropela ritmo bizian atagoitiko malda hasieran eta bira ondoren hementxe 5 txirrindularik osaldu zuten ihesaldi hau ikusten dugu berotoitik ihesean. Einau Turkarek eta Jon Egia ikusi genituen tropel buru horretan egunaren zati handienean, baina azkenean hemen ikusten dugun ihesaldi hau izan zen garaipena jokatu zutenak eta hemen Lujando Galtzeo taldea beraiek ere zeresana zuten egun horretan, baina ez zuten helburu nagusia lortu eta hementxe irudetan dugun Irunes taldeko Eri Quintana izan zen txapelketa eraman zuena eta hemen tropeletik Lierniko pasan ihes egin zuten txirrindulari hauek ez zuten lortu Erik harrapatzea eta azkenean hemen ikusten dugun bezala helmuga gune honetan Eri Quintana bakarrik iritsi zen eta txapela bereganatu zuen. Ikusiko dugu ea Amurrion zein izango den txapel hori 2024ko edizioan lortzen duena. Hemen ikusten ditugu ja Amurrioko irudiak, irteera eta neutralizatu honetan, nahiko luzea Amurrioko kaletatik ateratzeko, eta hementxe tropela lasai, egun garrantzitsu baten aurrean. Aurrean urduritasun handia, baina atzeko hauek lasaitasun handiz ikusten ditugu. Hemen biribilguneetan, ja Zarabako gainera burutzen txirrindulariak, denak postu on bat nahi dute horrelako gain batean, arazorik ez izateko eta ihesaldirik izan ez gero atzean ez geratzeko. Eta hementxe Begiota taldeko Martina Agirre lehen urteko kadete ikusten dugu, matxura izan zuela itera neutralizatu horretan, baina bueno, tropela itxoin egin behar izan zion, neutralizatuan matxura izatean tropela gelditu eta txirrindulari hau tropelan sartu arte ezin da benetazko irtera eman. Eta hementxe ja matxura konpondu ostean txirrindularia martxan jarriko da eta tropelera sartu bezain laster hasiera ofiziala emango diogu lasterketa honei. Hementxe ja txirrindularia martxan jarri da eta ziztu bizian tropelera sartuko da. Hortxe Zarabako gainako irudi batzuk eta jazta. Hementxe irtera erreala ikusten dugu, Bolintxo taldeko txirrindulariak oso aurrean beste hainbat talderekin batera, baina ikusiko dugu azkenean zein talde izaten den txapelketa beregatzen duena. Limusin taldeko Urko Nazabal ere ikusten dugu hor tropel buruan, egun hontako protagonista nagusietako bat izan daitekeena, eta FB informatika taldea ere beste 2 edo 3 txirrindularekin ikusten dugu buru horretan, eta hor irudien ezkerretara Einaut Bilbao, gaurkoan zeresan handia ere eman dezaken beste txirrindulari bat, 2 garaipen lortu ditu bai larun baten arrespalditzan eta bai igandean Abadiñon, eta ikusiko dugu ea gaurkoan beste bat lortzen duen. Noski
Jon Egia bertakoa txirrindulariak eta Aner Irizar urretxuarrak ere zaildu egingo diote garaipen hori, baina ikusiko dugu ea azkenean zeinek lortzen duen txapelketa. Hortxe hemen txirrindulariak Zaraueko gain hori amaitzen eta tropel amaiera honetan beste txirrindulari asko sufritzen. Hemen kategoria hauetan gorputzak tarte handiak sortzen ditu eta ikusten dugu hemen oraindik gorputz asko ez duten txirrindulari hauek atzean gelditzen ari dira pixkanaka, baina esfortzu handia erritmoari jarraitu ahal izateko. Eta hementxe dirudi ez doazela oso azkar, baina ritmoa ez da geldoa eta segurazki egun osoan zehar erritmoa bizia izango da, horrelako egun batean denek beraien nagusitasuna erakutsi nahi dutelako. Loiuma taldeko txirrindulariak ere hor ikusten dugu lehen postuetan, eta Pindal taldeko Iker Sanz txirrindulari bizkaitarra ere ez du galdu nahi tropel buru hori, eta IFB informatika taldea lau txirrindularekin ikusten dugu hor irudien eskubitara pixkanaka tropel buru hori eta tropelaren erritmoa jarri nahian, eta ikusiko dugu beste taldeak baimentzen dioten beraien nagusitasun hori jartzen. Ikusten dugu Inoskra talde behasaindarrak ere hainbeste txirrindularirekin behiek ere zeresana eman dutela gaurkoan, eta Oxer Azkarate bezalako txirrindulari azkar bat gaur ondo ibil daiteke, eta ikusiko dugu Zaraueko gainean nola ibiltzen den, baina segurazki esprinera izten bada lasterketa hau postu hon bat lortzea izango dela gaurkoan. Hementxe tropel atzeko irudiak, irudez taldeko txirrindulari hau 311 hortxalekin sufritzen, Zaraueko gainaren maldan bera, laizter eskubitara kruze hartuko dute Murgara bidean, eta ondoren berriz ere eskubitara bidegurutze hartu ostean Amurreko variantean sartu eta berriz ere irteera eta helmuga horretatik pasako dira. Gaur txirrindulariek 10 kilometroko zirkuitu batei birak emango dizkiote, 5 bira hain zuzen ere, eta 5. horretan ikusiko dugu zein izango den azkarrena gaurkoan Amurrion. Argiago ere ikusi beharko ditugula lehen urteko kaeteak, hurrengo urteko edizioei begira, favorito nagusitako bat Aitor Mitxeren eta Aitor Murguzur Ulma taldeko txirrindulariak izan daitezke beste urte batzuei begira, eta gaur ere zeresana eman dezakete txirrindulariek. Ausartak dira, eta arespalditzan gaztetxoak txapelketako lasterketa horretan ere maila polita erakutsi zuten, eta zergatik ez gaurkoan naiz eta lehen urteko txirrindulariak izan, lehiaketa hori bereganatu. Eta hor txirudetan egunekon favorito nagusitako bat Aner Irizar ikusten dugu iesaldi horren bilan, agian oraindik goizegi mugitzen, baina badakigu txirrindulari ausart bat dela, eta tropelean hor gurpilan joatearekin ez dela konformatzen, eta gaurkoan segurazki mugimendu asko saiatuko dela egiten, eta txapelketa hori ziklokrosean egin zuen bezala etxera eramaten. Ebentxe Bibero San Anton Mardu taldeko txirrindulari hau erasoan, iesaldi horren bila, baina ez dut uste lortuko duenik, azkenean talde askok nahiko dute gaurkoan iesaldi hori lortu, eta garesti egongo da txirrindularentzat tropelari tarte atera, eta zergatik ez sorpresa bat eman. Hortxe aurretik aipatu dudan Inoskra taldea behasaindarrak tropel buru horretan lehiakor, Oxel Azkarateren favoritismo horren baitan lana egiten, morroi gisa, lur musika ikusten genuen hor irudietan, eta hementxe bertakoak Luiando Galzedo txirrindulariak
segurazki gaur dena utziko dutela etxeko errepideetan eta etxeko eta lagunen aurrean papel on bat betetzen saiatuko dira. Eta hemen erasora pasa ziren Jon Eskizabel eta Udala Etxegiguren txirrindulari Gipuzkoarra eta Bizkaitarra, beraiek ere protagonista izan nahi zuten horrelako egun baten aurrean, eta ikusiko dugu ea tropelak uzten dien tarte txiki bat, baina badirudi ez dela horrela izango, eta FB informatikak tropela bizi eramai duela eta ez duela iesaldirik nahi. Ondoren, esan dudan bezala, Einaut Bilbaoek garaipena bere ganatzeko eta talde guztiak Amorebietara txapel hori eramateko eta denen artean ospatzeko. Orain, Eskubitara bidegurutza hartu, Amurriora bidean, variantea hartu eta berriz ere irteera eta helmugagune horretara bideratuko dira txirrindulariak. Hementxe tropela atzeko irudia, luze eginda tropela, eta argi ikusten da FB informatikaren erritmoa ez dela motela, eta ikusiko dugu ea egun guztian horrela mantentzea lortzen duten. Hortxe txirrindulari batzuk moztuta geratzen dira, eta hemen berriz ere Inoskra taldea erasora. Ikusten da zein den gaurko beraien pentsakera erasora joan nahi dute, eta zergatik ez, sorpresaren bateman hautagai nagusi hauei. Beraiek ere badute Oxel amaierako joko horretan ibiltzeko, baina beste hainbat txirrindulari ere badituzte lasterretan zehar mugitzeko eta iesaldi hori bilatzeko. Baina ikusten dugu azkenan talde askok nahi dutela hori eta garesti egongo dela txirrindularientzat iesaldia lortzea. Ikusten dituguna da beti talde berdinak dabiltzera erasoan, bai Vivero San Anton, bai Ford Garaje Moderno, eta hemen tropelatzeko irudiak Beiota taldeko txirrindulariekin. Eta ikusten dugu hemen, esan dugu bezala, euria protagonista izango da erorikoekin batera gaurkoan, eta hortxe, lurra irristak hor dago eta frenatzeak dituen ondorioak horiek izan daitezke. Arrisku handia izaten da normalean euria, eta irudietan ikusi dugu horrela dela. Eta hementxe momentu honetan lasaitasunez tropela, FB informatika taldeak ez du ardura guztia hartu nahi, une oro, eta ikusiko dugu zein den hurrengo txirrindulari ausarta erasora joateko bere protagonismoaren bila. Orain errepidea zabaltzen den honetan txirrindulariak pixkanaka errepide eskinetatik aprobetxan dituzte postuak aurreratzeko eta tropelan ondo joateko, hemen kruze horretan izan daitezken erorikoak saiesteko, eta hementxe berriz ere Irunez taldea ikusten dugu pasaden edizioan hain protagonista izan zen taldea, Amurrion ere beraien papela bete nahian, eta ikusiko dugu zer egiten duen gaurkoan. Eta hortxe nabari da, hemen helmugagunetik pasatzen ari gare honetan erritmo bizia jartzen hainbat txirrindulari, azkenen finean Amurrio herriko pasaera honetan pintura eta errepide estu hauek sortzen duten arrisku hau saiestu nahian txirrindulari guztiak postu on bat nahi dute tropelean, eta hemen ikusten genuen berriz ere Aner Irizar, Zatika Bike taldeko txirrindularia erasoan, eta ikusiko dugu lortzen duen hainbeste saiatzen ari den iesaldi hori. Ez diote utziko joaten ikuste dut, hautagai nagusitako bat delako, eta arrisko asko du
anerre urrutiko iesaldi batetik eta ikusten dugu, FB Informatikak ez dio utzi joaten, eta hementxe etxeko hautagai nagusiena Jon Egia. Ikusi dugu ere lehen urtean oso lehiakorri ibili zela, bigarren taldetxo horretan sartu zen, eta gaurkoan berdin egitea espero dugu, baina postu hobe batean, eta seguro ingurukoak hemen ibiliko direla, eta horrek indarrak emango dizkio zeinek daki hainbestetan hitz egin dugun txapelo hori etxera eramateko. Eta orain Zaraueko gainera doazen honetan, lasaitasun handia nabari da tropelean, segurazki ondoren malda horietan egongo den erritmo biziaren aurrean, denek lasai nahi dute joan, indarrak gordetzen, eta ikusiko dugu zein den hurrengo txirindularia erasora joaten dena, eta hortxe, Abia Gastronomia Baskako txirindulari hau, eta Einaut Bilbao, beratzetikan ez dizkio utzi nahi metroak, ondoren zaila izango delako horrelako txirindulari indartsu baten aurrean beratzetik joatea, eta ikusten dugu, eraso oso bortitza, tropeleko 7-8 txirrindularik soilik jarraitu ahal izan diote, baina ikusten da, orain malda bera honetan beste asok sartu nahi dute, baina zaila da, azken finean denak nahi dute postu hon bat, eta abiadura handian doazela hemen, Urko Nazabal ere erasora, kontraeraso horretan, eta bake taldeko txirindulariak ez dio utzi nahi beste metrorik, eta Aitor Michelena ere hor dabil lehen urteko kadetea, hautagai nagusien talde txiki honetan, ikusiko dugu aurrera joatea lortzen duten, baina badirudi ez, tropela gainean dute honezkero, eta ez dakit zein talde izango den tropeleko ardura hori hartzen ari dena, esango nuke Arabarrak taldea dela, Aguraingo taldea, hala da, Arabarrak Inbitek Iturribero taldearekin batera tropel hori bizitzen ari da, eta hautagai nagusi hauen taldea harrapatu du tropelak. Ikusi dugu zein den hautagai nagusi hauen intentzioa Zaraueko gain horretan, eta segurazki falta diren 3 igora horietan ere antzeko zerbait ikusi dugula, erasoak eta ritmo bizia. Baina hor gakoa malda bera horretan zer gertatzen den ikusi beharko dugu. Ea hautagai nagusiak koordinaketa hori lortzen duten, eta tropelari tartea hartzea lortzen duten. Hau atzeko talde txiki bat da, hemen lehen erasora ikusi dugun da, Atxeguren txirrindularia, erasora joan ondoren indarrak xahutu ditu, eta orain koste egin zaio Zaraueko gain horretan hautagai nagusien erritmo bizia jarraitzea. Hementxe lasaitasun handia tropeleko lehen postu horietan, bi taldeak batu diren honetan, baina oraindik txirrindulari asko kotxe artean dabiltza, irudi horietan ikusten genuen bezala hor urrunean, baina segurazki lasaitasun une hau aprotxatuz tropelan sartzea lortuko dutela. Eta hemen ikusten dugu irudi hauetan hainbat txirrindulari lortu dutela tropelera sartzea, eta garrantzitsua tropeleko azkeneko postu hauetan egon ordez pixkanaka postu horiek aurreratzen, bake taldeko txirrindulariek egin duen bezalako eraso baten aurrean berriz ere moztuta ez geratzeko. Ikusten dugu, FB Informatikak ez dio utzi nahi edon hori aurretikan joaten, eta hortxe, hainbat txirrindulari morroi lanetan beraien taldekide Einaut Bilbaorentzat. Espero dugu lasterketa amaieran
sari polit bat lortzea, baina zaila egongo da dagoen maila ikusita. Eta hementxe, esan dugu bezala, Irunen taldeko bi txirrindulari erasora, talde ausarta, lehen urtean papel polita bete zuten eta Amurrioko txapelketa honetan etzen beste zerbait izango. Baina ikusten da, naiz eta txirrindulariak asko saiatu ez dute lortzen eta txirrindulariak beste esaten dio geratzeko, ez doala inora beraien eraso hau eta indar gehiago ez gastatzeko. Erabaki ona hartu dute txirrindulariek, azken finean oso zaila da horrelako talde murriztu batek tropelari aurre egitea lortzea. Baina hemen, lehen ikusten genuen gastronomia basako txirrindularia berriz ere erasora, baina ikusiko dugu hontan uzten dioten tarte hori lortzen. Hementxe ikusten ditugu Beiota taldeko txirrindulariak tropeleko azkeneko postu horietan txantxa batzuk egiten motorrari, hor patrozinadoreai irudietan hementxe ritmo bizia. Eta hementxe ikusten dugu lasterketa burua Manes Garate, Daniel Gorostiaga eta Odei Serrano txirrendulariekin, beraiek ere protagonismoa bilatu nahian eta tropelari tarte txiki bat ateratzea lortzen dute. Ikusiko dugu FB informatikak begionez ikusten duen eta segundu edo minutu batzuk lortzen duten hiru txirrindulari hauek, baina dirudienez ez da horra izango. Ikusten da hor FB informatika taldeko txirrindulari bat bere atzetik atera dela, baina nahiago dute iesaldira erasora joan ordez, tropelatik tiraka joan eta dena bateratzea beraientzat interesgarriago izango izateke mugimendu hori eta horrela izango da. Eta hementxe, koordinaketa ona dute hiru txirrindulari hauek, ez da denak errelebora pasatzen dira, ez da inor gurpilean joaten den horietako bat, eta hementxe Kafe Dromedarioko beste txirrindulari bat berriz ere erasora, hiru txirrindularien bila, baina ikusten da, tropelak ez dio beste txirrindulari joaten utzi nahi, eta Irunes eta Beiota taldeko txirrindulariak ere beraien atzetik ateratzen dira, guztia mugimendu baten bila eta tropeletik urruntze lanetan. Eta hementxe lasterketa burua ia Amurrioko kaleetan, oain helmuga gunetik pasatzen ari dira eta 30 kilometro izango dituzte faltan gaurko garaia zein den ikusteko. Eta orain Amurrioko kaleetan murgilduta hainbat rotonda izango dituzte Zaraueko gainera iritsi horretikan, eta orain tropela da helmuga gune horretatik pasatzen dena, Beiota taldea eta FB informatika dira Kafe Dromedariarekin batera ardura hartu nahi dutenak, lasterketa bururi harrapatzeko eta beraiek ere lasterketaren lehian sartzeko. Orain Occidental Miribia taldea ikusten dugu ere txapelketa honetan zeresana eman dutenak, eta ikusiko dugu ea lortzen duten. Beraien txirrindulari indartsuna Kantabriarra da, Amorioetan ikusi genuen sekulako exhibizioa eman zuela, baina gaurkoan ezingo du lehiatu txapelketa, eta orduan ikusi beharko ditugu ea beste txirrindulariak gai diren gaurko hautagai nagusiei aurre egiteko. Eta oraintxe
hiru txirrindulariek eskubitan hartuko dute biribilgune honetan, eta metro gutxi batzuk barru Zaraueko gainaren malda gogorrenetan hasiko dira, eta ikusiko dugu ea Odei Serrano Gastronomia Baskako txirrindularia lehen tropeletik eraso egin duen horretan, ea orain ere bi txirrindulari hauei berdina egiten dien eta bakarrik joatea erabakitzen duen, edo bere laster eta buruko kideekin batera joatea esan dioten bere zuzendariek, eta horrela agian urrutiago iristea lortzen du, baina ez dirudite oso indartsu beste bi txirrindulariak berarekin konparatzen, eta oraintxe Zaraueko gainaren maldak igotzen hasi dira, eta hor ikusten da, Odei Serranok ritmo bizia jarri nahi du, ez du utzi nahi tropelak harrapatzen, eta bakeko txirrindularia ireki egiten da, ezin du bere ritmoa jarraitu, eta hementxe bakarrik joatea lortzen du, baina hor ikusten dugu atzean Aitor Mitxelena eta Einaut Bilbao erasora doazela, eta hor hautagai nagusia ikusten egin dituen tropelburu horretan bai Jon Egia, bai Aner Irizar, inorrek ez du galdu nahi tropelburu horri, eta hementxe egoera desberdin bat, lasaitasun handia, eta orain hautagai nagusiak ez ditugu ikusten irudietan, segurazki gurpilan joango direla, zerbait jan eta edateko aprobetxatuz, errekuperatzeko, beste bi Zaraueko gain igo barko dituzte, eta indarrak gorde nahi dituzte bertan ere beraiek erasoak jotzeko, eta garaipenaren bila joateko. Mintxe Urko Nazabal ikusten dugu lehen postuetan, Joanes Lizarralde txirrindulari ezkiotarrekin batera, biak lasai-lasai, eta ikusiko dugu ea egun amaieran postu berdinetan joatea lortzen duten. Eta hortxe ikusten dugu txirrindulariak gaurkoan errepide zabalau aprobetxatzen dutela, lehen postu horietara joateko errazagoa da beraientzat, Amurreko kaleak eta Murga herriko errepidea dira gaurkoan estuenak eta arriskutsuenak esan ditzazkegu, baina bestela nahiko errepide zabalak dira, eta egia esan da gaurkoan ez dago estrategia eta taktikarik aukera ematen dion errepidea, ez dugu beste txapelketa batzuetan ikuste ditugun Lierniko gaina edo Zeraingo gaina lehen urtean izan genuen bezala, gaurkoan nahiko ibilbide laua da, baina azken finean denentzat berdin-berdina da, eta indarrak edo indartsuna zein den modu berdin erakutsi beharko dute denek, eta hementxe Bibero San Antoneko 301 dortxalerekin ikusten dugu Unai Egaña lehen urteko kadetea, Bibero San Anton Marduko txirrindularia, berak ere bere protagonismoa nahi du Euskadiko txapelketa honetan, eta ikusiko dugu tropelak uzten dion segundu gutxi batzuk hartzen, baina ikusten dugu ez, berriz ere Kafe Dromedario taldea erasora, beraiek ere iesaldia nahi dute gaurkoan, lehen ikusiko dugu ere Lubiando Gantzeo taldeko txirrindulariarekin erasora joan dela bere taldekide bat, baina ez dute lortu tarte handirik, eta ikusiko gu ea Unai Borrajo Kafe Dromedario taldeko txirrindulariek hain lehiakor dagoen iesaldi hori lortzen duen. Ikusten dugu Amurrioko kaleetan doan hau tropeletik ies egitean lortzen duela, tarte txiki bat atera eta Zaraueko gaina hau lasaitasun pixka batekin igotzea izango du, tropelak
duen tartea kendu beharko diolako, eta orduan 10-15 bat segundu polikiago lortze izango du, eta hala ere tropeleko lehen postu horietan amaitu ahal izango du. Eta hortxe, berriz ere ikusten dugu lehen ikusi dugun 3 txirrindulari horiekin batera orain Unai Borrejo da laster eta buruan doan txirrindularia Zaraueko gaina igotzen hasi garen honetan, eta hortxe, zalegoari animoak eskatzen dizio indarrak lortzeko, eta ikusten dugu, tarte handia zabaltzea lortu du, eta ikusi beharko dugu, ea lortzen duen helmugara iristea. Zaila izango da, hautagai nagusiek beraiek jokatu nahi dutelako norgehiagokan txapelketa, baina Unai Borregok ere bere protagonismoa nahi du gaurkoan, eta borrokatzen ari da bai beregatik eta bai bere taldeagatik. Eraso asko bota ditu gaurkoan laster eta buru honen lehia izateko, eta dirudienez azken finean lortu dute momentuz lasterketa buru horretan egotea, eta ea tropela nun dagoen ikusten dugun, eta ikusiko dugu tarteak ere zenbatekoak diren. Unai ja pixkanaka atzera begiratzen du ere pixa indarrak faltan dituen honetan, eta nik uste dut laster tropela gainean botako zaiola, Zaraueko gaineko paso guztietan tropelan eraso bortitzak ikusten dituelako, eta paso honetan ez da gutxiago izango, eta orduan duen tarte hau txikitu egingo da, eta nordaki harrapatzea lortuko diote, baina ikusten dugu tarte handia zabaldu dela, ez da izan beste itzuletan bezala iesaldiak tarte gutxi lortu dela, baina Unai Borregok talde Bizkaitarrako txirrindulari hau badirudi lasai doala hor manillarra modu honetara helduta, baina segurazki lan handia ari da egiten, eta kotxeak pasa baldin badio esan nahi du tropela ia gainean duela, eta ikusiko dugu orain eskuitara hartzen duenean bide gurutzea Murgara bidean, ea tropela non dagoen, orain maldan bera doa txirrindularia, eta ikusten dugu, orain harrapatu diote txirrindulari, eta orain Iruki Donostia aldea da erasora doan taldea, beti ere talde oso lehiakorra eta erasokorra, txirrindularien ADN-ean doa hori, Donostiko gixasuak, beste behin ere erasora, eta etxeko taldea Luiando Gantzedo bere atzetikan ez dutelako nahi galdu laster eta buru horren lehia, eta beraiek ere etxekoen aurrean protagonistak izan nahi dute. Hortxe ikusi dugu hotxe taldeko beste bi txirrindulari, eta ikusten dala ere tropelak ez duela begionez ikusi mugimendu hau, txirrindulari asko da aurrera beraientzat, eta hortxe gainean bota dira beste behin, eta oso garesti gaurkoan laster eta burua. Unai Borrejo izan da tarte handiena lortu duena, eta hala ere ez da 20 segundutatik pasa, eta orduan hori seinale da gaurkoan erritmoa oso bizia, eta hementxe berriz ere Murgako bidea pasa ondoren Markel Turlebras Ford Garaje Moderno Aranako taldeko txirrindularia, pasaden larunbatean 3. postua lortu zuen Gaztetxoak txapelketako arrespalditzako taldean, errepide gaurkoan izan ditugun errepide antzekoetan, eta berak ere bere protagonismoa nahi du gaurkoan, indartsu ikusten da, Abadiñon ere postu txukun bat lortu zuen igandean, eta segurazki konfiantza asko duela beregan, eta hor eskatzen die taldekoi ere laguntza, beraiek ere erasora joateko, eta hortxe Arabako taldeak dira oraintxe bertan
tropel buru horretan eta FB informatika, oso protagonista gaurkoan, eta hortxe, bai Einaut Bilbao eta Jon Egiaren morroiak, gaurkoan beraien lana egiten, ondoren beraien taldekide favorituak izango dira lehian, baina beraiek ere ez dute beraien indarrak galdu nahi eta beraien aukera galdu nahi, eta badakite azken unean ez dire indartsuenak eta orduan erasora joan behar dute tartea irekitzeko eta nor daki hautagai nagusi hori sorpresa bat emateko. Hementxe dugu Markel Eguren Bolintxo taldeko txirrindularia, txirrindulari Biasaindarra ere erasora, baina Fordaganako taldeak ez dio joaten utzi nahi eta beratzetik ateratzen da, eta beste behin errepide zabal hauetan sartzen garen ia guztietan lasaitasun handia, protagonistak gurpilan sartzen dira indarrak aurrezteko, eta hortxe, hemen segurazki Murgako bidean moztuta geratu diren txirrindulariak tropela sartu nahian, oraintxe bertan Izagirre bidetaldeko txirrindularia ikusten dugu tropela sartu nahi horretan, eta hortxe, errepide guztia hartu duten honetan txirrindulariak lasitasun handia, eta ez dago erasorik, momentu lasaia benetan tropelean, badakite oraindik beste Zarauzko bi gain dituztela aurretik, eta zeresana izango dute, eta guztiek nahi dute topera egon une garrantzitsu horretan, eta ikusi beharko dugu bat-ematek erasoa botatzen duen, edo denak Zarauzko gainera itxoiten duten. Momentuz ikusten dugu Ford Garage Moderno eta Inoskra taldeko txirrindulariak metro gutxi batzuk hartu nahi dituztela, baina azkenean txirrindulari asko dira mugimendu horretan sartu nahi dutenak, eta normala den bezala tropela gainean botatzen da, eta ez du inorrek lortzen aurrera joaten. Hortxe ikusten genuen Urko Nazabal limusin kartoiak taldeko txirrindularia arropa kentzen, lasitasun hau aprobetxatuz, eta hortxe berriz ere, hortxe taldeko txirrindulariak erasora, ez dute errepidean asko lehiatzen, baina etortzen direnean laserretetara erasokor jokatzen dute, eta txirrindulari oso ausartak izan ohi dira, eta gaurkoan ere horrela erakusten ari dira. Nahiz eta Euskadiko txapelketa bat izan badakite beraiek ere zeresana eman dezaketela, eta hortxe doaz, erasora. Eta hementxe, Inbitek Iturribero taldeko txirrindularia ikusten genuen erasora zijoala, hor Aitor Michelena zen lehen urteko kadetea, metro gutxi batzuk bilatu nahian. Eta orain berriz ere helmuga honetik pasagairan honetan, pelotoia luze eginda, eta hementxe, hortxe taldeko bi txirrindularik lortu dute tarte txiki bat irekitzea pelotoia irekiko, eta ikusi beharko dugu ea tarte hori handitzen duten, edo Amurreko kaletan tropela luze egiten ez eta erritmoa pixkat bizitzen denez, bertan bera geratzen den beraien saiakera hau, eta tropela gainean botatzen zaien. Ikusten zaie ez dutela konfiantza asko, egin duten iesaldi txiki honetan denbora guztien atzera begira daudelako, hori indar faltaren seinalea izan hori da, baina ikusten dugu bi txirrindulariak topera doazela, beraien indar guztiak emanez, eta orain bideogun honetan eskubitan hartuko dugu Zarauzko gainera bidean, eta pixkanaka malda goraka jarriko dira, errepidea gogortu egingo da,
eta txirrindulariek pedalei fuerte eragin beharko diote ritmo bizi hau mantendu ahal izateko, eta ikusiko guea zein den erasora edo erritmoa bizitzen duen hurrengo taldea. Oraintxe lehen ikusten genuen Unai Borrajo zela Zarauzko gain honetan lehenengo pasaden txirrindularia, eta orain hotxe taldeko bi txirrindulariak dira, baina ikusten da horre. Urko Nazabal Limusin karteak taldeko txirrindularia erasora, hautagi nagusietako bat, orduan beste hautagi nagusi guztiak bere gurpilan ez diote joatzen utzi nahi, eta seguraski tropela orain moztuta ikusiko dugula, edo batzuk ezin izango dutela Urkoren erritmoa jarraitu, eta hortxe, berriz ere Einaut Bilbao, Jon Egia, Aitor Mitxerenak, aipatu ditugun hautagai nagusiak une oro tropel buru horretan lehiakor, eta oraintxe Einaut Bilbao da txirrindulari bizkaitarra, erritmoa bizitzen ari dena, eta bere lehiakide askori sufriarazen egiten diena. Eta oraintxe, Urko Nazabal eta Einaut Bilbao biak metro gutxi batzuk irekitzea lortzen dute, Jon Egia ez da gai izan jarraitzeko, eta Odei Serrano, ze txirrindularia. Lehen erasorat, lasterketa buruan joan da ia 10 kilometro, eta orain erritmo hau jarraitzeko gai da, ia, eta hortxe, Oxer Azkarateri ikusten dugu Markel Tulebrasekin batera, orain Markel Tulebrasek lehen erasa bota, baina ere orain indarrak ditu Urko Nazabalen erritmo bizi hau jarraitzeko eta idazituzten metro hauek mozteko, eta ikusten dugu, Jon Egia etxeko txirrindularia sufritzen, Zarauzko malda hauetan ez da gai beste ia txirrindulari guztien erritmoa jarraitzeko gai, eta hor ikusten dugu, sufritzen ez, eta nik uste dut orain justo bukatzen ari den honetan lortu du gurpilan sartzea, eta orain malda bera honetan ez diote atzean utziko, eta esan dezakegu gaurko izan dugun igoera gogorrena pasatzea lortu duela, eta ikusi beharko da, 5. igoera hori nolakoa den, eta oraintxe bertan lehen ikusi dugun bezala 8-10 txirrindulari metro gutxi batzukin aurrera joan dira, eta nor daki txapelketaren lehia hemen dagoen, ikusten dugu tropela luze eginda puskatuta, eta ikusi zaila izango da hainbeste hautagai nagusi lehen talde honetan sartu direla, ea zein den atzetik tarte hau murrizten duen taldea. Oraintxe ikusten dugu Oxer Azkarat, Aitor Mitxelena, Markel Tulebras, Jon Egia, Urko Nazabal, Aitor Murguzur ere Ulma taldeko txirrindularia sartu da talde txiki honetan, hasiera batean ez zegoen bertan, baina azken metroetan tartea itxi eta gurpilan sartzea lortu du. Agian Aner Irizar, Tim Zatikabaik taldeko txirrindularia izan da talde txiki honetatik kanpo geratu den hautagai nagusietako bat, eta ikusiko dugu gai den tartea gutxitzeko, sartzeko eta esprinean txapelketa lehiatzeko. Baina zaila ikusten dute, hemen erritmoa bizia da, koordinaketa ona lortu dute hautagai nagusi guztiek, askotan zaila da hori, denek nahi dutelako zerbait gehiago aurreztu, baina ikusten dugu denak ados jarri dira eta erritmoa bizi dijo, ikusten dugu esaten duena, hemen Jon Egiak ez du indarrak gastatu nahi, ikusten du Urko Nazabal Limusin taldeko txirrindularia ez dela errerora patsatzen, eta bera ez da gutxiago izango, eta Urkok esate zion, berak atzera begiratzen zuela, atzetikan zetozela, eta nor daki behari agian interesatzen zitzaion atzetikan jendea sartzea. Hemen lehen urteko pare bat txirrindulari ikusten ditugu, 2025. Edizioan ere seguraski lehen postu horietan ikusteko dugu lasterketa buruan, eta hemen Kafe Dromedario eta Inoskra taldea dira bigarren
talde horretik tiraka doazenak, baina zaila izango da, laster eta buru hori harrapatzea. Eta hortxe ikusten dugu, gurpilan esaten nuen Aner Irizar, ez duela lortu erritmo bizi hori jarraitzea, eta segurazki deseatzen egongo da beste txirrindulariak tarte hau gutxitzea, eta berak ere laster eta buru horren parte izan nahiko du, eta esprintean lehiatuko duten txapelketa hori lehiatzeko irrikitan egongo da, baina gaurkoan ikuste dut ez dela izango, zaila izango dute atzeko txirrindulariek lasterketa buru hau harrapatzean, eta nik uste dut Euskadiko txapelketaren 2024. Edizioa oraintxe bertan lasterketa buruan dauden txirrindularen artean lehiatuko dela. Esprintean hautagai nagusienak Einaut Bilbao eta Jon Egia izan daitezkela uste dut, azken lasterketan azkarrena beraiek izan direla erakutsi dute, baina ikusi beharko dugu Urko Nazar bezalako txirrindularitik urrutitik saiatzen duen erasoren bat, eta hementxe Anerrek ere eraso egiten du atzeko talde honetatik, erritmo bizia jarri nahi du, eraso bortitza jotzen du lasterketa buru horren bila, baina zaila ikusten dute. Bera bakarrik oso zaila izango da aurrean doazen beste 10-11 txirrindulari harrapatzea, eta gainera hemen doazen guztiak beraien ikusten dugu buiaka joango dira beraiek arte animatzen, azken finean emaitza txarrena lortzen duen txirrindulariak Euskadiko txapelketatean top 10 bat lor dezake, eta nik uste dut guztientzako postu polit bat dela, baina seguraski hemen dauden asko ez direla top 10 horrekin konformatzen, eta denak hain gertu ikusten duten txapel hori nahiko dute, baina bat bakarrik izango da azkenan txapela bereganatuko duena. Eta hortxe ikusten dugu, FB Informatikak 2 txirrindulari sartzea lortu du, Inoskrak bat, Oxela Azkarate, lehen aipatu dut esprintea ere iztemazan lasterketa favorito nagusitako bat izan daitekela, eta ikusiko esprintean norgehiagoka Einaut Bilbaoekin Jon Egiarekin zer egin dezakeen, eta ere Aitor Murguzur eta Aitor Michelena lehen urteko kadetek ere zer egin dezaketen, polit izango litzateke ere beraiek txapelketa irabaztea, eta horrela beste urte batez eramango zuketen ikurrin polit hori beraien maiotetan, eta hemen ikusten dugu Urko Nazabal beti ere metro gutxi batzuk ikusten ditu gurpilan joaten denean, hor daki eraso bat emateko, pixka bat velozia handiagorekin ateratzeko besteen gurpiletik, eta sorpresa bat emateko hemen doazen beste hautagai nagusiei. Hementxe Einaut Bilbao bere gurpilera doa, ikusten dugu badakigu Einaut Bilbao bai arrespalditzen baina badinon beste txirrindulari esprintea irabazi ziela, eta denok dakigu esprinterrei azken esprinteak irabaztea konfiantza asko ematen diela, eta ea gaurkoan Einauten kasua berdina den, eta seguraski bere urteko esprintik garrantzitsuena bere ganatzea lortzen duen, eta ziklokrosean bezala lehiatu zuen txapelketa hori oraingoan bere ganatzen duen. Hemen Odei Serrano txirrindularia ikusten dugu sufritzen orain, erritmoa bizitzen ari diren honetan, baina berriz ere geratu egiten dira denak ez dute galdu nahi lasterketa buru horren aurpegia, eta ikusiko dugu, metro gutxi barru agian errelebo hauen koordinaketa amaitzen da, baina ezin dira asko lasaitu bestela tropela gainean botako zaie, eta orain 2 kilometro falta diren honetan ikusten dugu, Urko Nazabal eta Einaut Bilbao dira erritmoa asko bizitzen dutenak, eta tropela hortxe atzean dute, beraiek ere konstiente dira ezin direla asko geratu bestela tropelean datozen beste txirrindulari batzuk sar daitezke Euskadiko txapelketa honen lehian, eta ez dut hori nahi, beraiek badakite
indartsuenak izan direla gaurkoan Zagrabeko gain horretan, eta ez dute beraien aukera galdu nahi, Eta lehen azkeneko postuan ikusten genuen bezala Urko Nazabal oraingoan Laseta buruko lehen postuan, erritmoa bizituz, baina orain segurazki azkeneko postutan jarriko da esprinari begira indarrak aurrezteko eta nor daki esprin hori berak irabazteko. Eta dudarik gabe F2 informatika da nire ustez txapelketa gehien merezi duen taldea, hasieratik lehenengo kilometrotik tiraka ibili da txirrindulari guztiak, bai erasora, bai pelotoitik tiraka, eta horregatik ikusiko gu ea Einaut Bilbao gai den lan guztiaren errematea emateko, eta orain kilometro bat falta da esprinerako, tentsio asko dago hemen txirrindulari guztien artean, denek nahi dute txapelketa bereganatu, eta badakite bat bakarrik izango dela txapelduna, eta ikusiko goa zein den, hemen Urko Nazabalek ere Einaut Bilbaoen gurpila lortu nahi du, badakitelako esprinean agian Einaut delako azkarrena, eta hemen dron bidez ditugun irudi hauekin ikusiko goa esprina, eta hortxe doa Einaut Bilbao Jon Egia beratzetikan, eta hortxe hemen biribilgunea, eskubitara kruzea, eta jazta esprina hemen dugu, bai Einaut Bilbao izango da, gaurkoan Einaut Bilbao izango da, eta hortxe F2 informatikako txirrindularia izan da gaurkoan esprinan indartsuena, talderik indartsuena ere, beraiek izan dira, eta txalotzekoa talde guztiaren lana gaurkoan, eta hementxe tropela, 21 segundutara iritsi da, eta esango nuke podiuma Einaut Bilbao, Jon Egia eta 3. Urko Nazabal izan dela, eta 4. Markel Tulebras, Ia esprinan irabaztea lortu dio Urko Nazabali, baina azkenan ez, gaurkoan indartxuen irakutsi hementxe dugu sailkapena, Einaut Bilbao, Jon Egia, Urko Nazabal, Markel Tulebras eta Oxe Lazkarate, Inoskar taldeko txirrindulari ere esan dugu esprinean oso indartsua izan daitekela, eta eskerrik asko guztioi zuzeneko hau segitzagatik, eta espero dugu lasterta gehiago zuzenean emateko aukera izatea, eta zuek ere jarraitzea, eta 2025. Ediziora arte. Eguzkipean txirrindula